beti ematen dut dena. Ez dago galdera zailik niretzat, agian ChatGPTarentzat bai, niretzat ez. Baina, denok okertzen gara eta hasi berritan are gehiago. Gezur asko zabaltzen dira, pentsatzen duzu zerbait egia dela eta... Badakizu, hortxe nengoen. Programaren amaieran, letra bakarra falta zitzaidan, dena kontrolpean. Orduan aurkezleak galdetu zidan, O letrarekin, Osasun Arloko Unibertsitate gradua. Banekien. Benetan banekien. Tartetxo bat utzi nuen, arna sartu, dirua etxera eramatekotan itzen. Puntakanan ikusten nuen neure burua eta esan nuen, osteopatia. Baina ez, gaizki, ez zen osteopatia, odontologia zen. Eta esan nion aurkezleari, nola? Orduan aurkezleak azaldu zidan osteopatia osasun arloko teknika bat dela, batez ere fisioterapiarekin lotura duena. Hori ez duz sekula ahaztuko ez hoxe, errazago ahaztuko du nire jaioteguna. Hor nengoen, xokean, zur eta lur. Oraindik fisioarengana joaten naiz, ordutik daukadan kontraktura tratatzera. Fisioterapeuta, F-rekin. Hau parodia bat da. Baina bizitza errealean ondorio oso larriak izan ditzake. Prebentziozko osteopatia tratamendua behar baduzu arintzeko edo sendatzeko joan zaitez fisioterapeutarengana. Eta zalantzarik baduzu, eskatu elkargokide zenbakia. Zure osasuna dago jokoan. Ez zaitez engaina, ez zaitzatela engaina. Osasun arloko intrusismoaren aurkako kanpaina. Euskadiko fisioterapeuten elkargo ofizialak finantzatua.